Bueno, ba, ezingo gara. Bueno, nik uste dut beste saio batzuetan ekonomia zirkularren gai aztertu izan dela hemen, ez? Bentze ekonomia zirkularren atal batzuk edo gune batzuk, ez? Kasu honetan, Josebak esan zuen ez, tresgarra izango zela bizka bada aztertzea ekonomia zirkularra beste ekonomi ikuspegi batzukin lotuta, ez? Ekonomia zirkularra dakigunez izan da lerro nagusia Europako politikatan ingurumena edo nolabait iraunkortasunaren politiken arlo horretan. Ekonomia zirkularra da ardatz nagusien Europako politikatan baita ere Euskal Herrian, Eusko Jaurlaritzan politika, ez? Dano bakigu ekonomia zirkularra oso kuestionatu izan dela hainbat ikuspegi diferentetatik, ez? Bueno, pixka bat hori planteatzea gaur, beste ekonomi ikuspegi horietatik eraldatzaile esaten direna hemen, nola ikusten den ekonomia zirkularra, ez? Non dauden loturak, bien artean, baina non dauden ere mugak eta akatsak, ez? Eta zeitzu diren ekonomia zirkularraren utxe egiteak, nola bai, benetan izarte bat jasangarria izan dadin, ez? Hori da pixka aztertu duguna. Hau da, ekonomia feminista, ekonomia ekologikoa, ekonomia soziala solidarioa, desaskundea, komunen ekonomia, hau da, beste ekonomi mota horiek, nola ikusten duten ekonomia zirkularra. Ekonomia zirkularrak, segun zeinterpretazio ematen da, badauzka bere alde onak esate batereko, baina bete ere, akatsak, ikusila bat ze enfoke ematen ari da Eusko Jaurlaritzak, Europako erakundeko oroak ekonomia zirkularra. Nola gortzen duen da zertarako, hori da bizka bat. Horretarako, unai, bilarba dugu hemen, unai kide izan da universitatean da, estatu jubilatu gara, unai doktorea da ekonomian eta irakasle momentu honetan Gasteizko ekonomia eta enpresa fakultatean. Bere ikerketa arloak dira ekonomia ekologikoa, desaskundea, ekonomia soziala eta solidarioa, eta hori dira gai horiek ematen dituena gradu ikasketetan, eta gero gradu ontoko ikasketetan ere bai. Bat bilekutan, ez? Bada Egoa institutukoa, gaina kidea da Egoakoa, eta baita ere Gezki institutukoa. Gezki da Donostian dagoen ikasketa kooperatiboen institutu bat. Bi horietan gai hauek ere aztertzen ditu, ez? Eta gero ikerlari moduan dagoen Inglaterran bai, eta Ekuadorekin lotura handia dauka, familias izatez be dauka entzinderek Ekuadoren, eta gizarlan aitea Ekuador darraruan, hango ikuspegia buen bibir, bat indigenak etxuak eta aimara plantatzen duten buen bibir ikuspegi hori eraska aztertu du, eta hori ere nola behin lotzen da, hemen esaten duen jasangarritasuna, baina beste ikuspegi indigenistatik baita, ez? Hori lotuta bizkarra, gaur eskerrak, eskerrik asko nahi tortzearen Gasteizik, eta horreak. Ondo, bale. Eskerrik asko bertziki kanperik entzate beti plazer bada berarekin kointzitzea, Egoako zuzendari izan zenetik eta nire tesi zuzendaria izan zenetik, beti plazer bada niretzat berak ditzen dauenean edo zer gauzatan konpartitzen. Gaurko saioa zuentza da, orduan ni kontatzen nagoen zehozer jada ezaguna egiten bazaizue, esan dezakezue, jarraitu aurrera, edo zehozer oso azkar pasatzen badut, eta ordea interesatzen bazaizue, esan altxatu eskua eta esan mesedez, hori zabaldu apur bat gehiago, bale? Osea, ni zuen esanetara nago tarte honetan, bale? Orduan, asmoa, beraz, zein pasatzen da, pasatzen da, honekin ez, honekin, honekin pasatu da. Orduan, lehenengo eta bigarren atalak, lehenengo eta bigarren atalak pasako ditut ultra azkar, baina, insisto, zeo zertan nahi baduzue gelditzea,
pues geldituko gara. Eta bestela ja, zentratuko gara, hirugarren eta laugarren atalak, direla, hirugarren atala da, apur bat kontatu, IOBek edo Eusko Jaurlaritzak zer sustatzen duten ekonomia zirkularraren inguruan, eta, bueno, pues, parte horretako batzuk kritikatuko ditugu, apur bat agul gelditzen delako, bai? Eta ordea laugarren atalan egingo duguna da, ekonomia zirkularraren muga horietako batzuk identifikatu eta ikusi nola ekonomiara aldatzaileak edo konkretuago ekonomia sozial solidarioaren ildoetatik beste ikuspegi desberdin bat lantzen den. Vale? Orduan, testuingurua, a ber, zein da, azkarren pasatzen dena. Testuingurua saltatuko dut, badakizue zeintzuk diren limite planetarioak, identifikatakoak, badakizue hori aldaketa klimatikoa bakarrik horietako bat dela, ez dakizue. Badakizue hori nola kudeatu behar den, ekonomia roskia horretan, limite fisikoak eta ordea ere behar soziala konpaginetzeko, hori saltatzen dut. Badakizue zeintzuk diren daudeneko inpaktuak, datuak eman ahalko genituzke, pues ez dakit. Duela gutxi hona ez Nepalen eta Katmanduna gertatzen da ere, eta munduan hiltzen dira 7 milioi pertsona urtero, ez arrazoi nagusia dela kontaminazio atmosferikoa, baina nola da, heriotza prematuroak edo, eta Katmanduna direz da pasada bat, osea, gaizki arnazten duzua, baina guzti hau dakizue, naturari egiten dioguna, egitan gero guri nolabait bueltatzen zaigula, hori ere badakizue, materialen erabilera nola hasi den azkenengo hamarkadetan nagusiki barne produktu gordinak eraginda badakizue, material horietako batzuk agortzen ari direla eta energiaren kasu ere material horiek agortzen ari dela badakizue, eta garapen eredua dela horren arduradunetako bat, eta hori neurtu daitekela modu desberdinetan, adibidez CO2 emisio per capitak eta totalak munduan, bai herrialdearen tamainaz edo bai koloreaz, eta horrek duen lotura barne produktu gordinarekin edo Human Development Indexarekin, guztia, insisto, norbaitek nahi baldin badugu esan, bestelani pasatzen doa, eta beraz, edo garapen iraunkorreko helburu egiten zaizkien kritikak, zeren egitan neurtzen baldin badugu zer hauek dira munduko herrialde guztiak, zenbat eta hobeto bete garapen iraunkorreko indizeak orduan eta planeta bat kontsumitzetik pasatzen direla, aztarna ekologikoaren arabera, beraz, garapen iraunkorreko helburuak ez dira iraunkorrak, hori da gutxienez esan da paradoja bat edo kontraesan handi bat, eta hori modu desberdinan neurtuta ere da sistematikoki demostratzen den gauza bat, hau guztia pasatzen dut, eta badakizue hori atzean dagoen teoria edo arazoetako bat da ea iraunkortasuna bera ere nola ulertzen dugun, ea onartzen dugun triple sostenibilidad delakoaren paradigma hori, ezkerrekoa, edo ea pentsatzen dugun iraunkortasuna dela zehorze sistemikoa, sistemak eta subsistemetan oinarritzen dena. Insisto, hau guztia ikusten duzunez, pasatzen doa zen mundu batetan. Eta horren guztien ardurak desberdinduak direla herrialde motaren arabera, eta orduan egitan batzuek oraindik kontsumitzen jarraitu zezaketen, baina gara beste batzuk jaitsi behar duguna gure kontsuma. Hau guztia pasatzen dut orduan. Lehenengo puntua, zinikita. Bigarren puntua. Ekonomia zirkularra edo apur bat zer den barkatu, batzuk daude gazteleraz, beste bat ingelesez, beste bat euskaraz. Ekonomia zirkularra zer den ere ez dut horren beste azalduko. Pentsatzen duelako, modu batean edo bestean jada badakizuelako. Daude batetik kontatzen digute adibide pilo bat, eta ez dakit, botellas que se convierten en alfombrillas, neumáticos que se transforman en zapatos, edo hemendik gertu, hemen Euskal Herrian ternuak adibidez egiten duen redes y plásticos que se transforman en prendas deportivas. Horiek saltzen dizkigute ekonomia zirkularraren adibide gisa. Baina adibide edo produktu konkretu horietaz aparte ez dago adostasunik, honetan, ez da ikusten nire,
Ez dago adostasunik eta 114 definizio desberdin baino gehiago daude akademikoki. Orduan, hori bakizu iraunkortasunarekin geratzen den bezala. Definizio asko kabitzen badira, edozeinek hitz egin dezak ekonomia zirkularra egiten duela, baina egitan gauza desberdinetaz ari gara. Erdigunean dauden ideiak dira horiek, reducir, reutilizar, reciclar, hori dira lemetako bat, ziurrenik entzun duzue zero waste, edo ekonomia regeneratiba, edo de lakuna a lakuna. Modu desberdinetan irudikatzen da, hau ere oso azkar pasatuko dut. Baina bakizuet funtsean dagoena da esaten dutela pasatzea ekonomia lineal batetik, non depende hitzak, materia prima, producir, consumo, desecho, edo nik uste famatua dela extraer, fabricar, consumir tira, orain artean azkeneko 50, 60 urtetan egin duguna, eta orain esaten dute ez, ekonomia zirkularra da beste irudia, baina pixkin bat fijatzen baldin bagara, irudian, eta egitan zer aldatzen da, aparte le han cambiado la curva batue, baina egitan zer aldatzen da. Antzain ez bakarrik aldatzen da hemen irudi honetan el reciclar, beste pausu hori. Orduan, hau da ekonomia zirkularraren oso ikuspegi murriztua. Baina hau da askotan sartzen dena, irudi hau edo antzekoak topatu itzazkezue milaka tokietan. Eta irakasten dira eskoletan eta enpresek erabiltzen dute, baina, bakarrik baldin bada reziklajea ez genuen beste hitz bat, ja existia reziklajea. Orduan ezin da izan bakarrik ekonomia zirkularra hori. Hau ja adibidez euskaraz dago eta hartua dago ja Eusko Jaurlaritzako Ilobek Eusko Jaurlaritzak 2020an atera zuten estrategia bat 2020tik 2030era. Beraz, zorionekoa gu, badaukagu ekonomia zirkular estrategia bat. Berandu, berandu, 2020, baina bintzat badugu, 10 urtetarako. Baina hau beraiek ez dute asmatu. Irudi hau eta hurrengoa da Europa mailan, Holandan hasita, baina gero Europa mailan zabaldu zen eta Europa osoko estrategia askotan erabiltzen duten irudi bat. Orduan, zer da? Ekonomia lineal batetan ikusten duzuenez gezi urdin potoloa da hori potoloena. Orduan, baliabide natural asko hartzen ditugu naturatik ekonomiara. Erabiltzen ditugu, gero, lerro horrela biribil urdin estuak, horiek dira, berretabiltzen ditugun baliabide gutxi batzuk, eta ordea materialen gehiena behin ekonomian erabili ostean botatzen dugu zabortegira edo errausketara. Hori zen ekonomia lineala.